Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorri urtarrilaren 17ko saiora. Osteguna da, beraz gaur parlamentariak izango ditugu. Aste honetan Marabillas gaztetxeari buruz galdetu diegu, hortaz gurekin gelditu beraien erantzunak ezagutu nahi baldin badituzue. Eta bi elkarrizketa ekartzen dizkizuegu. Asteko Josu Reparaz, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria izango dugu gurekin, ikastoleetan aurre matrikula egiteko epea hemendik gutxira irekiko delako. Otsailaren hasieran izango da, gero xehetasun guztiak. Eta jarraian gaur eta bihar urtarrilak 17 eta 18, Iruñean, Baluarte jauregian, Euskaltzaindiak jardunaldia ospatzen ari du bere mendeurrenaren baitan. 2018an 100 urte bete zituen instituzioak eta orain hizkuntza gutxituak hizpide dituen jardunaldia gauzatzen ari dago. Beraz, handik euskaltzainbait bat izango dugu, Sagrario Aleman, sustapen batzordeko burua eta jardunaldi hauetaz arituko da eta baita noski euskaltzaindiari buruz. Orduan gurekin gelditu, esan bezala eta has gaitezen. Amairugarren mendera joango gara lehendabizi. 1987an Aragoiko erregeak Alfonso Hirugarrenak Menorka inbaditu zuen eta. 21. mendean bestalde 2000. urtean astronomo talde batek Marte planetatik etorritako bi bakteria aurkitu zuten lurran. Ea zenolako lerroburuak utzi dizkigun urtarrilaren 17ak. Iruñeko udalak 2019an zaindu zure osasuna egin kirola deritzon kanpaina abian jarri du. Helburuak edo xedeak kirolak osasunean duen eraginaren garrantziaz kontzientziatzea eta horretarako eskuragarri dauden udal baliabideak ezagutaraztea. Afera honetan, iaz 2018an konsistorioak 5,4 milioi euro gastatu zituen. Kirol unitatearen bidez egin zuen. Udal baliabidei dagokienez, 3 kirolguneek 84.691 erabiltzaile izan zituzten. Alderdi sozialistako zenbait kidek Altsasuko auzian bidezko tratua ematea eskatu dute. Bi gazte Elbergel zubitik zintzilikatu dira Marabillas gaztetxearen alde. Energia garbiari buruzko kartela aukeratzeko bozketa irekita dago. Otsailaren 5 arte webgunean bozkatu ahal izango da 8 lanetatik garaile bihurtuko dena. 1986. urtetik 2012 arte gobernu organoetan eta aholku emaile lanetan aritua izan den Bartzinari Nafarroako kutxari buruz galdetu egin zaio gaur. 2017-2011 urteen artean 284.935 euro poltsikoratu zituen eta bileretan parte hartu izanagatik dieta bikoitz eta hirukoitzak jaso zituen. Ea zenolako azala dugun Diario de Navarra egunkarian eta gero besteekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian, Nafarroan jardunaldi jarraiak eskola jantokien langileria zigortzen du. Azaleko argazkiak Espainiako txapelketa irabazi duen aur kategoriako Nafarroako eskubaloi taldea erakusten du. Izenburu honek laguntzen du irudia. Eskubaloi Nafarraren etorkizuna. Diario de Noticias egunkariari dagokionez, titular nagusian hurrengoa ipini dute. Nafarroak pentsiodun eta alargun guztiei urteko 10.286 euro bermatzen die. Argazkian Yolanda Barzina ageri da, Barzinak Nafarroako kutxaren ondoratzean izandako ardura baztertzen du izenburupean.
Gara egunkariko titular nagusian, Bartzina komisioan 2 puntu. Bakarrik Nafarroako kutxaren gauza onak gogoratzen ditut. Argazkiak martxoaren 8ko grebari egiten dio erreferentzia. Titular hau jarri dute. Martxoaren 8a, gizarte berri baten aldeko greba feminista Euskal Herrian. Hedabide euskaldunak, berri egunkarian hurrengoa irakurri daiteke. Goian iskin batean kulturari dagokionez, letrek eta musikek elkar topatu eta euskarari balioa nola eman zioten izenburua daraman edukia. Azpian edo beherago ezkerrean titular nagusian hau ipini dute. Frankismoa auzipetzeko bide berri bat urratuko dute Gipuzkoan. Ondoan, greba feminista, martxoaren 8ko greba feministari referentzia egiten zaio berriro ere edo kasu honetan baita, eta izenburu honek laguntzen du irudia. Greba feminista hasteko 50 egun. Ondoan ezkerrean, Arian atalean, Teresa Maik 19 boto eskasengatik irabazi du zentsura mozioa. Horren ondoan Andaluziako agintea hartu du PPek, Voxek eta Ciudadanosek lagunduta. Azpian Nacho Vegasen esaldi bat jarri dute, kulturarekin jarraituz. Garrantzitsua da gure aurrekoei so egitea. Kate begi txiki bat gara herri musikaren bide luzean. Alboan bizigiro atalean sagardoak hasi du kupelako denboraldi berria Astigarragan. Azpian Naval ontziolako 173 langileak kalean dira jada, batzordearekin akordiorik egin gabe. Eta amaitzeko ezkerreko eskuinean greba itunpekoan, patronalarekin ezkor hasi dituzte protestak. Euskal Herria irratiko webgunearekin bukatuko dugu. 25 urteko behar gin bat hilda Martzilan. Eta alboan eskuinean 2 gazte zintzilikatu dira El Vergel Zubitik Marabillas gaztetxearen alde. Programarekin aurrera egingo dugu agenda ikusiz. Bihar arratsaldeko 7:00 Sanduzelaiko Zibiboxean eta tokiko jazz musikako urtarrila zikloaren barne, Txuma Flamarike Band taldeak kontzertua eskainiko du. Doakoa izango da, baina gonbidapena behar da. Horretarako, ara gerturatu, Sanduzelaiko Zibiboxera arratsaldeko 6:30 aurrera, eta han bertan doainik emango zaizue. Bihar ordu erdi geroago arratsaldeko 8:00 Nafarroako Filmotekan eta Elena Taberna atzera begira zikloa edo programaren baitan Nagore dokumentala eskainiko da. Sarrerak aldez aurretik 3 euro balio du. Bihar arratsaldeko 8:00 Baluarte Jauregian Euskaltzaindiaren mendeurrena dela eta Mende berria kantuz izenburupean Euskeria eta Paz de Ziganda abes batzek kontzertua eskainiko dute. Sarrera 12 eurokoa da. Amaitzeko bihar gaueko 10:30 Zentral Kafea antzokian esketxak zuzenean pantomima fulen eskutik. Sarrera aldez aurretik 16 eurokoa da. Goibel eta euritsu goizean arratsaldean atertzera egingo du eta ostarteak agertuko dira. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, egunaren amaieran ahultzera egingo du eta mendebaldera aldatuko da. Temperatura maxima gutxi edo nahiko jaitsiko dira. Ostiralean zerua lainotsu egongo da. Gauean euri txiki egin dezake, mendebaldeko haizea ibiliko da, hego-mendebaldekoa nagusi. Temperatura minima gutxi jaitsiko dira, maximoetan aldaketarik ez.
Iruin herriko albisteak, hasteko noaingo berriak. Neguan eguraldiak hainbat ustekabe eragin ditzazke. Hori aurreikusita noaingo udalak bere webgunearen bitartez, izotzari aurre egiteko partikularrek gatza herrian non aurkitu dezaketen argitaratu egin du. Interneteko plataforman web orrian lekuen zerrenda bat zintzilikatu eginda, dokumentu batetan bilduta. Hemendik aipatutako zerrenda hori kontsultatzera animatzen zaituztegu. Noainekin jarraituz, abenduan, Noain maila nazionalean linea berdeko zerbitzua duten 400 udalerrietara gehitu egin zen. Hiritarren partaidetzarako erreminta honi esker, zerbitzu honi esker, udala noaingo beharrak ezagutu nahi ditu udalak konponbideak aurkitu ahal izateko. Hori da guztia noaineri dagokionez, amaitu ditzagun albiste hauek Iruñeko berriekin. Udalak zitadelan 201 ezkontza zibil gauzatu izana ospatu egin du. Kopuruak behera egin du ordea 2017an 220, 2016an 223 eta 2015an 255 burutu baiziren. Berri gehiago Iruñean. Atena konpainia artistikoaren Nire unibertso propioa deritzon ikuskizunak eta Carmen Larraz, Usue Montero eta Hilario Rodeiroren Transozeanika obrak dantzeta zikloa itxiko dute gaur eta larunbatean. Ez da emanaldi bakarra gaur urtarriaren 17an Gaztediaren etxeak pertsona errefuxiatuen krisiaren inguruan hausnartuko baidu Payasosen Rebeldia konpainiaren Labaia antzezlanaren bitartez. Bestalde eta gaia zeharo aldatuz, burdinezko, harrizko, hormigoizko eta zuhaitz adarrezko 62 tona jaso egin dira Arga ibaiko Santa Engrazia presan. 2 astetan zehar Iruñeko udala ibaiaren ibilgua naturalizatzeko eta busadurak saihesteko lanean ibili da. Amaitzeko, Nafarroako Auzitegi Nagusiak aurreko udal suhiltzaileen Montepioen inguruko 1981 urteko 2 akordio bertan bera utzi ditu. Orain, hau dela eta Nafarroako gobernuak udalari 2,3 milioi euro itzuli beharko dizkio. Goazen parlamentariekin, aste honetan Marabillas gaztetxeari buruz galdetu diegu eta hauek dira haien erantzunak. Nik uste dut esan dugula egunotan, erabakia okerra iruditzen zaigu. Iruditzen zaigu gai hau beste asko bezala beste erabatean kudeatu beharko liratekela, eta hau bereziki, eta beraz kritika hori hasieratik egin dugu. Iruditzen zaigu azkenean inspekzio teknikoaren aitzaki eta arrazoi horrekin ustutze bat gertatu dela, eta uste dut gobernuak berak jakin zezakela ze gertatu hartzen, guztak bestera batea egin zitezkela, eta honek ondorio batzuk ekarri dituela. Ekarri ditu ondorioak elkarri bizitzen, auzoaren bizitzan, ondorio politikoak ere bai, eta bestalde batetik ere proiektua bera ere momentu honetan ez dagoela kolokan gelditu dela, ez da. Horren guk uste gauzak bestera bat egin behar zirela, eta uste dugu gobernuak kasu honetan erabaki oker bat hartu dela, eta ondorioz okerrak izan direla. Guk uste dut askotan esan dugula, iruditzen zaigu gaztetxeek Euskal Herrian eta urte askoan zehar oso mugimendu indartsu ekarri dutela Euskal Herrira. Ekarpen handia egin dute, noski mugimendu guztiak bezala gora berak izan dituzte, eta aldi edo gara historiko ezberdinak izan dira, baina hor badago ari bat, beti mantendu dena, mugimendu indartsu bat, gazteek bere parte hartzea bideratzeko aukeretako bat da, eta uste dute oso emankorra izan dela, ez da, Iruñan ere izan da mugimendu hori, Nafarroan ere beste toki batzutan ere bai, eta uste dugu hor badagoela irtenbide bat edo aukera bat autokudeaketaren eredu hori, ez da, baliogarria dena, behar duna nola eta esateko, babesa ere izan ez, instituzionala eta politikoa, baina beti ere mantentzen duela bere egiteko modua eta bere olasedeatik independentzia, ez da, hor iruditzen zego eredu bat interesgarria, baduena tokia, gaur gizartean eta gaztek zuzen ere hortik jo nahi dute behintzat, eta uste dugu horrelako trabak eta jarri baino gehiago, bilatu bartzaioela, nola ukitu egiteken hori egungo panoraman, ez da, horren, uste dugu balartxo positiboa egiten dugu
gaztetxe horiek izan duten ibilbide horretaz orokorrean hitz egiten egin nahiz, eta uste dugu, horregatik, zuzen hemen sortu den gatazkonek beste irtenbide bat behar zuen. Konponbidea uste dute argia dela, esan dugu horreko gunetan ere, elkarrizketa eta negoziazioa. Hor gertatu dena da, lehen esan dugun erabaki horren beste ondoritako bat, poliziarekin gauzak konponduz gero eta modu horretan, azkenean sortzen dira horrelako egoerak, gainera denboran desente luzatu dena. Ez dut uste, iruditzen hori justifikatuta zegoenik, ez zuen horrela izan behar, eta erabaki oker horrek hori ekarri du, horrelako istiluak izatea. Izan duena ondoria, alderatitik auzuko bizitza bideogunetan erabat aztoratuta ikusi dela, eta horrek izan ditu ondoria noski bai komertzioetan, merkataritzan eta eguneroko bizitza horretan, eta noski beste alderdi hori ez da, bortxaren erabilera horrekin azkenean zaurituak ere egon dira, eta gertaera salagarriak eta gertatu behar zutenak, eta horren guk esan dugu hori ezin dela izan aldaketaren gobernu baten eredua, eta hori ezin da berriz gertatu, eta gertatutako ere argitu ere egin beharko da. Beraz, guk uste dugu noski, lehen esan duguna, hau ez gertatzeko irtenbidea argi dago, hasieratik eta bukatu arte hitz egin behar da, negoziatu, irtenbidea bilatu, eta denero bakoitza bere partetik jarrera prestu dazun hori hitz egiteko konponbide egokiak bilatzeko, eta tartean dago proposamen bat, gaztek egiten dutena, autokuteketarako, autogestiorako, eta uste dugu horrek baduela tokia eta bilatu hartzaiola, eta oraindik ere noski, ez da bukatu, proiektu baten beharra hor dago, bultza hori ere bai, eta honi irtenbide bat bilatu hartzaio, eta ezin da dia hitz egindakoa, elkarrizketatua eta negoziatua. Egunotan erregistratu da parlamentuan lege proposamen bat, aldaketa bultzatzen edo sustatzen dugun indar politikok sinatuta. Hain zuzen ere, gari batean egindako lege baten nolabiteko jarraipena izateko. Biktimen legea zari naiz, poliziaren da estatuaren da ultraskuinaren biktimen lege horretaz. Egon zen lege bat, konstituzionalak eta estatuak eta errekurritu zuten, eta horre esan dezagun indargabetu zutela, praktikan, artikulu asko bertan bera utzita. Eta orain baloratu duguna da, ahalegin bat egiten jarraitu behar dela, biktima horiek egiarako duten eskubidea eta erreparazioarako duten eskubidea osotara galduta galditu ez dadin. Eta hortik etorri da, erregistratu den proposamen hori, ikusiko du ze bide egiten duen, eta egia da, horreko sententzia eta muga batzuk jarri dituztela, eta beraz, orain osatu diteken legea, ez dela izango segurazki nahiko nuken legea. Baina ere, baloratu du, beharrezkoa zela ahalegin hori egiten jarraitzea, alegia biktima horiek ere izan dezatela bere egiarako eskubidea, bere erreparazioa, eta hortik etorri da testu bat, saietzen dena konpontzen edo pixkat bideratzen edo behar horri nolaiteko bidea ematen jakinda, bastatuak bera jarritula muga onartzen batzuk ez da, egilerako muga batzuk, eta hori hor dago, baina zen modutan iruditzen zaigu ahalegin horrek merezizuela, eta horregatik eginda proposamenari. Printzipioa erregistratuta dago, eta datozen astete hilabetetan horrela atera beharko dena, eta gure babesa izango du, jakinda beti ere, horrek kanpotik ezarritako batzuk badituela, eta bide batez, igual gogorazi beharko da, enbetzetan esan duguna. Hemen lege batzuk eta gauzatzuk egin ditugu, eta gero nor eta Madrid etortzen zaigu, horre gure izarekin gure eskubideak eta bizkate gureztera. Baina horren gainetik jarritu beharko da ekinbideak eta ekimenak horrela ateratzen, eta hau entzuzen ere bide horretan beste horretz izango da.
Beno, guk uste dugu gazteek noski badutela behar bat eta baita ere eskubide bat. Eta da, euren lokalak izatea eta lokal horiek autokudeatzeko eskubidea. Baina noski, hori ezin da egin ilegalki okupatzen den eraikin batean. Argi dago baita ere, lehen aipatu dut tartekaritza prozesu hori, baina baita ere Euskal Herria Bildu, Iruñeko udaleko talde batek, negoziazioa eta dialogoa egin zuela okupekin, beste eraikin bat eskaini ziela eta okupek ezetz esan zioten. Beraz, gu alde gaude, esan nahi dut, gazteek badute eskubide osoa, euren lokalak izateko, autokudeatzeko, baina hori bai, lokal horiek noski, publikoak diren neurrian, gobernuarekin edo udalarekin negoziatutako eta akordatutako lokalak izan behar dira. Ez eta guztionak diren eraikinak eurena bezala izango balira hartuz, ilegalki hartuz, eta azpimarratu egiten dut ilegalki hitz hori, zeren guretzat garrantzia handia duelako, eta argi eta garbi alde gaude, baina hori bai, ez dugu inoiz ilegalki okupatutako eraikin batetan gazteek edo beste edo nork bere ekintza pribatuak egin ditzaten onartuko. Bihar, urtarrilaren 16, Barcina Nafarroako gobernuko presidentea izan zena, izango dugu parlamentuan, Nafar guztiona zen Caja de Ahorros de Navarra delakoaren desagerpena dela eta. Gero abairen ustetan, Barcina lehendakariak erantzukizun handia du desagerpen honekin. Badakigu, Nafarrok nahiko ahaztuta daukagula kanen desagerpen hori, eta ez duela titular handirik egiten, eta gaur egun jendea beste gauza batzutaz arduratzen dela. Rozalejo dela, Podemosen arazoa dela, Villarejoren zintak direla, eta bar. Baina geroa bain, argi eta garbi daukagu kanen desagerpena Nafarrontzat oso kaltegarria izan zela, guztion kutxa hori desagertu egin zen, berarekin 1.000 milioi euro galdu genituen Nafar guztiok, eta horrek, noski, baditu erresponsable batzu. Alde batetikan, kudeatzaileak. Kanen bilakabidea oso gaizki kudeatuta izan zen Goñi jauna zuzendari bihurtu zutenetik, eta bigarren
orden batetan aipatzeko, bigarren erresponsableak momentu hartan gobernuan zeuden politikoak dira. Eta ez naiz atrebitzen esaten nor den erresponsableago, edo Goñi jauna, edo UPN-ko gobernuan zeuden Barcina Anderea eta Sanz jauna. Asteazkenean, bihar, Barcina etorriko da, hainbat eta hainbat galdera daukagu berari egiteko, eta datorren asteazkenean Sanz jauna izango dugu gurekin. Guk uste dugu bi konparezentzia hauekin argitu egingo dugula zergatik desagertu zen Nafar guztiona zen Caja de Ahorros de Navarra delakoa, eta zer nolako erantzukizuna daukate. Zeren gure ustez, geroa bairen ustez, erantzukizun politiko ikaragarria daukate. Bueno, orain baita aldetik, hasiera-hasieratik salatu genuen Nafarroako gobernuak prozesu honetan pertsonatu izana, hau da, salaketa jarri izana, zeren salaketa honen ondorioz eman dira gero ikusi izan ditugun pauso guztiak. Salaketarik egon izan ez balitz, ordea negoziatzeko aukera izan genezaken, elkarren arteko elkarrizketa bestelako egoera lasaiago bateran eta ez txantaipean. Horregatik, esan bezala, hasiera-hasieratik salatu genuen gobernuaren jarrera, denuntzia jarri izana, eta gero gainera bortizki polizia bidali izana gaztetxea ustutzeko. Guk uste dugu herri mugimenduak beharrezkoak direla, gainera herri mugimenduak izan zirela gu erakundetara eta gobernuko aldaketa sustatu izan zutenek, eta behar da haien autonomia errespetatu, batez ere haiek baitira guri bidea markatuko digutenek. Azken finean, herri mugimendu hauetan, badago abiadura handiko trenaren mugimendua, bestelako gizarte bat aldarrikatzen duten mugimenduak. Eta honen aurrean, guk uste dugu ez bakarrik errespetatu, baizik eta sustatu behar direla, eta hori egin beharrean, gobernutik egin izan dena da erreprimitu. Eta hor, bai ez garela guk bat etortzen, guztiz kontra gaude, ideologikoki oso penagarria iruditzen zaigu izan duten jarrera, eta ziurazki honek bai aldaketaren kontra doala. Guk hasieratik esan genuen istiluak eman beharrean eta polizia bidali beharrean egin behar zena denuntziak kendu eta elkarren arteko akordio batera iritsi. Gazteek behar dute haien espazioa eta gainera zilegia da erakundeetatik aparte jokatu nahi izatea. Azken finean, erakundeek ez dietelako haien eskubideak bermatzen, hasiera batean esparru bat eskaini zieten gero hortik kaleratu eta beste bat eskaini zietenean ere arazoak izan zituzten, hitz egin nahi dutela eta elkarren arteko elkarrizketa izan nahi dutela diote, baina gero egia esan da egitu dutena azken finean bada txantai hutsa edo ateratzen zara borondatez edo joan egiten zara, eta honen aurrean, azkenean ikusi izan duguna nola alde zaharrean okupazio poliziala eman den, inorako ardura politikorik gabe, guztien isiltasuna eta babesarekin, eta guk esan genuen bezala ez gara hortik pasako eta ez dugu halakorik onartuko eta ahal dugun espazio guztietan salatuko dugu. Berez, eskatu izan dugu Arartekoaren etortzea, hau publikoki ere salatzeko, baita presidentaren agerraldia ere, eta Beaumonten agerraldia esplikatzeko zergatik hartu duten jarrera hau besteekin hitz egin beharrean. Guzti honek zerbait positiboa baldin badu, azken finean izango litzateke gobernuaren jarrera desenmaskaratu egin duela. Gu askotan hemen erakundean oso bakarrik sentitu izan gara hainbat jokabide salatzen genituenean eta ez dute inungo erresistentziarik izan eta ondorioz prepotentzia ikaragarriz jokatu izan dute. Zer gertatu da oraingoan gazteen erresistentziarekin aurkitu izan direla kaleetan eta alde hortatik posten naiz azken finean ematen ari diren, aldaketan ematen ari diren kontraesanak ere agerian usteko balioko duelako eta ondoren ea behintzat hausnarketa sakona egiteko balio izatea espero dut.
Bueno, egun hauetan jakin izan dugu nola Superser eraikina botako duten, Superser eraikina botatzeko eta terrenoen balioa eta kontutan hartuta guztira 5 milioi euro baino gehiago, diru publikoko 5 milioi euro ordainduko dira, hor, esan bezala, IKEA jartzeko. Aier diren arabera, honek lana ekarriko du Nafarrora, baina ez du kontutan hartzen alde batetik lan prekarioa ekarriko duela, beste lan asko suntsituko dituela, bai komertzio txikian nola honen ondoan sustatzen diren beste lanpostu asko ere, eta batez ere ez dutela ere zergarik ordaintzen. Honen aurrean ez dira neurririk hartu eta ari gara gure terreno hoberenak bai enpresa handi hauei eskaintzen, oparitzen azken finean eta ez da gure eredua. Kontutan hartu behar da ere nola diru publikoarekin ere ordainduko den enpresak exigitzen dituen hainbat baldintza, besteak beste autopista berbideratzea haien enpresatik edo haien dendatik pasatu ahal izateko, eta hori diru publikoarekin ordainduko dugu. Hau beste adibide bat, besterik ez da, gobernu honek sustatzen ari duen eredu ekonomikoarekin, eta gu salatu egiten dugu, baina badirudi askotan salaketa hortan besterik gera gaitezkela, zeren besteek egiten uzten duten bitartean, erantzunik ez dagoen bitartean, presiorik ez dagoen bitartean, aurrera egite dute, eta hemen ez da duz gertatzen. Honela bukatuko dugu osteguna, bihar ostirala gai gehiago, bihar arte.